Gabon guztioi, ongi etorri Euskal Zinemaren galara. Zuzenean hau gertatu zen, odola, heriotza, eta kitxo. ¿Quién le puede llevar a una persona a quitarle la vida a la otra? Gertatuko da, lehenko izatera. Ez dut uste. Somos el Club de la Película. Punto hay que resolver un misterio. Die winzig zerklüftete Bergwelt der Pyrenäen ist die Heimat der Basken. Woher kommen diese Menschen? Niemand weiß es. Es un pueblo que no se sabe por qué, pero desde luego tiene una especie de adoración al comer, al cocinar y a todo esto, que bueno, pues que bueno, ahí lo hemos tenido siempre. Es una manera de vivir, de jugar, de reunirte y de hacer amigos, pero sobre todo a la vizcaína es una manera de ser. Descubrimos que tiene una hermana, que su hermana no puede hablar y que han conseguido crear un lenguaje que quieren divulgar a través de la mirada. Abentura piztina ititu, bidaiatu eta mundua ezagutu. Espero que ikusleek euren kuriositatea sentitzea eta jakintasunaren plazara handi hori sentitzea. Hori izango zain ja, la leche. Zinematiaren barruan mundu mailan estrenatzen diren euskal ekoizpeneko film luze guztiak Euskal Zinemaren Irizar saria lortzeko hautagaiak dira. Gure film laburren arrakastaren zati handi bat Eusko Jaurlaritzaren kimuak egitasunari zor zaio. Izan ere, Euskadiko filmategiaren kudeaketaren bidez eraginkortasunez laguntzen du film laburren promozioan eta banaketan. Ja, ba, qué chula, bonita, Sí, sí. Gutxi dira, lanbidekoak helduta, aurpegia jarriko diotenak. Baina ia guztiok ikusi dugu bere ekoizpenen bat. Eta asko maite zuen sutopoan berotzea. Balea nagusiaren espiritua da. Hoietariko batek emango digu iparraize ikaragarriaren eraginari eusteko behar dugun olioa. Elkartasun guzti hauek iragartzen dute zure seme Ahmedek alambrako printzeak sufritu egingo duela maitasun bine. Ez dut nahi sofritezan, nahikoa sofritu du bere aitak maitasunean. Begiratu inguruan, eta izaki bakoitzak bere bikotea daukala ikusiko duzu. Jaun Andreok, zuekin Juanpa Berazategi.
handiak osatu behar dugu. Gehienik hemenago, baino nire atzetik eta zuen atzetik eta beste ekoizleek, aktorek eta beste jente ofiziozkoa ikusten dut. Latande handiak osatu behar dugu. Eta badakizute, eta ez naiz luzatuko behar. Ni hemenago, baino ni bakarrik ezin dute bazak egin, eskatu behar dut lantaldek proximidadeko eta eroskatu batzuk eta besteak ere bai, euskal zinema egiten duguna. Zuena da ere bai aitortza edo saria, ez dakit nola ditu. Bestik ez, eta, bueno, eskertu ere bai, eta seguruna profesionaletan zaudeztera, bueno, ero errazio bat egin. Eskertu behar dut familiari eta berezik emazteari. Bide soportatuagatik eroren bide honetan jarri naiz nervioso pixkat. Bueno, hola hona emaztea eta, bueno, izango sorpresa bat maite dutela. Eta eskerrik asko da nori, ez dago besteik esaten. Ezin dago, alkoholu nahi no, okei? Bueltatuko da lehenko izatera? Ez dut uste. Ama? Ez gaitu ezagutzen. Amama noiz etorriko da. Maria ere aurretu dut egoera zaila pasatzen ari zela. Baina ez dakit, eszedentzia bat hartu duzu. Carlos ikusi dute. Ze? Bueltatu egin da. Ez dut ama imaginatzen da zientzia bat. Ya no usatuko da. No dejaba de repetir un nombre. ¿Cómo era? ¡Dolores! ¡Eres Dolores! Ea. Atiosan zenuen zuk irakurriko zenidala. How about this? Why don't you do us both a favor? And stop feeling so fucking sorry for yourself. For fuck's sake. Germán hori nosan, jakin nahiko nuke. Aspaldiko kontua da hori. Ikusten duzu itxasua, amaren eskuak. Orkosaria ikusita, argi dago batzuetan lana eta ekimena ere saritzen dela, zorionak Juanba. Bueno, eskerrik asko gaur hona etortzearen, eta lehenengo eskerrak Karmele Jaiori eman behar dira. Batez be, olako novela ederra idaztearen, ari irakurtzen dena, baina luzaroan dagoena hor barrukoak astintzen. Eskerrak ere, Mireia Gabilondori, bera hautatu genuenean filmi hau zuzentzeko, benetan, bete-betean asmatu genuen lan bikaina eta zoragarria egin duelako. Eskerra baita, aktorei, eta balukoko langilei hor itzalpean posible egiten dutelako honelako proiektuak aurrera ateratzea. Eta horretarako, ezinbestekoa izango da euskal literatura, euskal antzerkigintza, euskal musika, euskal zinema. Oso importantea da jakitea nora joan nahi dugun edo nondik gatozen, baina baita batean ezinbestekoa izango da argi izatea zer garen, eta horreni kultura ditzen zaio. Beraz, erronka aurrean dago, zuen eskuetan agintariak eta gurean, hor dago erronka, eta argi izan behar dugu, benetan sinisten dugun, benetako Euskal Herri batean. Eskerrik asko. Eskerrak eman, Eduardori eta Balekori, nigan jarri zuten konfiantzagatik, eta momentu zailo hauetan, zina eta euskaraz egiteagatik noski. Jarraitzeko, hemen dauzkadan hiru emakume hauei, Ainara, Ester eta Elrori, hemen daudelako,
deitu nienean, baietz esan ziatelako. Eta gero polita izan da, lan egitea beraiekin eta ondo pasatu dugu. Ez bakarrik hemen daudenak, baizik eta ekipo guztiari zabaldu nahi nioke esker ona, beti esaten da, baina ni benetan esaten dut, agian beti benetan esaten da. Baina pelikula hau egiteko edo pelikula gehienak egiteko jende asko behar da, atzekaldean. Eta naiz eta gero izen gutxi batzuk azaldu, horratzaldean atzean jende asko dago. Eta egunero bere lana jartzen duena, bere ondo egin jakin hori, baina baita ere ondo pasatzea, arduatzea goazenean, egunero beroa dagoela edo hotza dagoela edo dana dalako, ez? Eta benetan eskertu nahi diez, ez ditut izenak izango, asko birelako, baina askotan ahaztu iten ditugu, eta ekipo luze, handi bat dago atzekaldean, eta, beraientzako txalo bat eskatzen dizuen mesedez. Eta bukatzeko eskaini nahi diet, ama guztiei, bizitzan dauden ama guztiei, beraiek izan duten barruko bizitza bakarti hori, sekretoak, intimidadeak eta inbeste gauza, ez? Gauza honak eta txarrak.